egia da, ja bertsotan urte dexente aramazki dela, eta fase guztiak pasatu ditu dela, ez da? Eta nik uste dut, bai nik, edo bai Amuriza abizena duenak, edo bai Enbeita abizena duenak, edo Lizaso edo, gauza berdintxua erantzungo lukela, iruditzen zait, ez da? Momentu batzutan, hasieran bada laguntza bat, hasieran laguntza bat edo, gero norberak egin behar du, baina, jendea behintzat, arreta jartzen dizu hasieratik, ara, begira, hau da, ez dakit zeinen, ez dakit zer, ez da? Baina gero, norberak egin behar du, eta jendeak espektatibak ere jartzen ditu, eta espektatiba horiek ez dira beti errexak izaten, baina iristen da momentu bat nik uste dut ja askatu egiten zarela, abizenetik ere agian pixkatxo bat askatu egiten zara, presioetatik ere agian pixkatxo bat askatu egiten zara, eta ja abizena izateari utzi eta izen abizenak dituzunean jazu izaten zara, eta orduan babesa esan dut, momentu enten esango nuke izatekotan ere babesa dela, baina nik uste dut ja bakoitzak bere bidea markatuta daukala pixkatxo bat.